Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Iker Tubia dugu gurekin. Kazetaria, ala idazlea, berak argituko digu. Ongi etorri, Iker. Keixo. Zer moduz? Ongi, eta zu. Ongi, egun luzea izan duzu, egon zara Bilbon, ez, lanean, Hori da. kazetari moduan. Bai, ni kazetaria naizelako, eta, bueno, buelta, eta, venga, orain elkarrezketa, azalteratzen den. Eta orain hitz egin behar dugu, arteari buruz, eta zu nola kokatzen zara edo non kokatzen zara artearen mundu horretan. Edo ez zara kokatzen. Ez dakit, egia esan, kontatzen aldugu lehenbiziko aldiz idatzi zen iganean elkarrezketa egiteko pentsatu nuela konfunditu zinela. Eta nire erantzuna hori izan zen, ez? Uste dut, konfunditu zarela, ni Iker naiz, berriakoa. Eta beraz, igual, horrek argitzen du pixka bat non kokatzen duan nire burua, ez? Naiz eta gero, egia da, dantzan aritzen naizela, musika ikasketak egin izan ditut, eta lagun artean eta jotzen dut musika, eta gustatzen zaizkit artea adierazpideak, saiatzen naiz zaletasunetik ukitzen, ez? Iruin kokoan ere aritu naiz, koko beltz bezala urte desente aurten arte, gustatzen zait, baina zain nuke, zaletasunetik, ez? Ez profesionalki edo, ez? Hori da. Batzutan baita ere, lehen ere aipatu dugu, ez, gure artean, kamerak gabe, nola profesionalizazio hori zaila dela, ez? Ze gizarteak ez du asko laguntzen, ez? Nahiko prekarioa da artearen, industria oro. Baina baita ere, profesionala izan behar zara artista izateko, edo ez? Nik uste profesionaltasunak bai ematen dizula, ez? Zera hori edo, ez dakit, ez? Azkenean, askotan gu zertzara eta definitzerakoan gure burua, lanbidea, ez? Esaten dugu. Ez du zertan ala izan, nik badut nire burua dantzaritzat, nahiz eta ez naizen hortaz bizi, eta inoiz ez naiz hortaz bizi izan du. Baina 5 urtetatik dantzan aritu naiz, astean 3 egunez entxaiatzen dugu, emanaldiak egiten ditugu publikoaren aurrean, eta beraz, kasu horretan ez, iduritzen zait, banaizela dantzari. Eta beste gauza batzuetan, agian ez naiz erregularki ibiltzen, ez dut hori adierazten publikoki, eta horregatik kostatuko litzaidak gehiago esatea, ez dakit, musikaria zarela edo... Hori da. Egia da, bai musikaria naizela, bai pentsatzen dut, naiz eta ez duan normalki esaten. Formazio bat dudalako, badakidalako musika jotzen, ez? Eta, jakintza hori eskuratu dudalako. Baina, ez dakit, baina ez nuke esanen, seguramente ez, galdetuko balidate, musikaria naizela ez dakit. Twitterreko kontuan baduka jarrita. Bai, oebitu. Dantzari, musikari, kazetari. Ze jotzen duzu? Ze instrumentu jotzen dituzu? Nik ikasi nuen perkusioa. Bale. Hemen, Iruñeko musika eskolan, eta gero Sarasate kontserbatorioan. Osa, kontserbatorio maila ere baduzu? Bai, geratu nintzen grado medioko 5. mailan, ratarian bukatzekotan, baina Bilbora joan nintzen ikastera, eta hor batxi... Utzi behar izan zenuen agian, ez? Eske kaina da, ez? Claro, hori da, ez? Ordu asko dira, exigentzia maila handia, eta nik, oso argi nuen kazetari izan nahi nuela, Bilbora joan nintzela ikastera, eta ez nuen ahaleginik egin ikasketak Bilbon jarraitzeko adibidez. Horraino eta ongi.
Eta listo. Badira urte pila bat, eta jakintza asko ere bai. Claro, bai, osea, esate mailan egon baldin bazine eta 5. maila arte. Osea, ni lagunak ezagutzen ditut egin dutenak, ez? Erdi mailako gradua edo, eta kriston exigentzia. Bai, azkenean dira ikasketa Hori, arautu profesionalak, batzuk, bai. eta bueno, hori beharrezkoa da, ez? Unibertsitatean bezala. Hori da, bai. Eta dantzari bezala non aritzen zara? Non? Non, bai. Oberena dantza taldean, Arrosariko taldean, bai. Eta betidanik gustatu izan zaizu musika dantza edo izan da gero, ez dakit, heldutasunean edo... Ez bai, betidanik, ni dantzan hasi nintzen 5 urterekin, Hegoalde ikastolan, 7rekin pasa nintzen Oberenara, eta orduz geroztikan aritu naiz, osea ez naiz gelditu, dantzatu izan du beste dantza taldeekin behar zutenean edo laguntzen, eta Bilbora ikastera joan nintzenean ere, hango gaztedi dantza taldean sartu nintzen, orduan, bai, bada gauza bat, beti Gustoko izan dudana, eta gainera, hori ez, Iruñetik kanpo egon naizenean bilatu ditut manerak horrekin jarraitzeko. Baina ez du esan duzu, argi zen eukala, bai kazetaritza ikasi nahi zenuela, Bai. ez? Eta hori zergatik edo, zer izan zen ezakit erakarri zizun hori edo? Ez dakit, niri beti gustatu izan du zait idaztea, eta horrek uste dut eraman nahuela idatzizko kazetaritzara. Ez dut probatu, irratian, Euskal Herria irratian, kolaboratu eta hori bai, ondoan gaudelako, Berria eta Euskal Herria irratia, eta normala delako kolaborazio hori. Eta hori, gustoko dut ere, baina, ez dioteola dedikatu denbora askorik, eta telebista ez dut inoiz probatu, nahiz da, orain. Hau da, zure telebistako lehenengo aldia? Ez, holako elkarrizketetan eta igual egon du naiz, baina zure tokian ez. Bale. Eta ez dakit, txikitan gustatzen zitzaidan adibidez zintetan grabatzea irratsaioa, osea nire irratsaioa. Bai, Bai, eta jostatzea ez gauza bietara, ez dakit beti erakarri nau, ez dakit zerk erakarri nauen, gero, esan dezaket gero zergatik gustatu izan du zaidan, ez? Behin hasita baina aurretik, ez dakit. Baina, bai, da gauza bat oso argi izan dudana, instituto garaian horitzen dut nola jendea ibiltzen zen ero moduan, ez? Claro, zer aukeratu edo tazu. Bai, nik oso argi nuen, bai. Eta nire ikasketa guztietan erabakiak oso errezak izan dira horregatik. Eta gero esan duzu baita ere, aukera ona izan zela argi izan duzula, ez? Ze disfrutatu egin duzu eta disfrutatzen duzu lan horretaz. Bai. Osea, ez nuke aldatuko lanbide hau. Iduritzen zaite ederra, eta bai, ez dakit, ez nuke aldatuko iritzi hori, ez. Zer da gehien gustoko duzuna, zure lanari buruz? Nire lanean? Bai. Asko gustatzen zait jendearekin egotea, jendearekin hitz egitea, jendearen istorio horiek kontatzea. Aukera izan dut ezagutzeko errealitate batzuk bestela nituzkenak ezagutuko. Pertsona batzuk bestela inolaz ere ez nituzkenak ezagutuko. Ireki dizkit kazetaritza ateak, jende askorentzat itxiak dauden ateak, ez? Eta kazetarientzat irekiak daudenak. Guk kontatu behar ditugulako gauzak eta hori ere, askotan ez, polita da ere bai. Bizializatea gertakari batzuk, eta batez ere hori, ez? Eta hori hartu, zure eskuetatik pasatu, ez? Eta bestei ahalik eta hobekien kontatzeko aukera, ezakit hori da, gehien gustatzen zaidana. Eta zu gaur bai, hemen ez daudela kazetari moduan, ez? Nik idazle moduan idatzi zintudan, ez? Oso konfuso edo izan zena zuretzat, ez? Baina izan da, bai idatzi duzulako berrirako ez den zerbait, ez? Bai. Idatzi zenidan literatur lehiaketarengatik, ez da? Eta bai, gustatzen zait idaztea, ez dut nire burua idazletzat inolaz ere. Iruditzen zait horretarako, behar dela, ez? Horretan, zakit. Ibilbide bat edo?
Bai, eta gauzak publikoki egin, ezakit nik gauza asko idatzi ditut niretzat, nire ordenagailuan daudenak, baina hortik atera ez direnak, ez? Bueno, gero idazten dut egunero, eta baina ez, ez literatura edo holakorik ez. Orduan, idazletzat ez dut nire burua inolaz ere. Iduritzen zait idazle izateko ausarta izan behar dela, eta nik oraingoz ez dut ausardia hori izan, ez? Baina, kasu honetan bai, erabaki nuen lan bate aurkeztea Iruñeko egile berrientzako literatur lehiaketara, eta, lehenbiziko aldia zen gainera aurkezten nuela, eta konten, ez, bigarren saria jasota, eta, egia da, orain dela gutxi ere, Arturo Kanpionen urteurrenarengatik aukera eman zidatela baita ere narrazio txiki bat idazteko, eta pixka bat igual horren harira, ez, hasi naiz igual gehiago berriz idazten, bere garaian gehiago idazten nuen agian, eta gero zaila egiten zait batzutan, ez, denbora izatea edo denbora dudanean horretan inbertitzea, ze azkenean egun oso ematen dut idazten, eta... Claro, ostras, claro, da, ez? Bai, gero batzutan, kosta egiten da jartzea horregatik, ez, ordenagailuaren aurrean egon naiz, idazten, eta esaten, orain beste gauza bat eginen dut, ez? Normal, bai. Eta idazterakoan edo, naiz eta hasieran izaten zen zuretzat, ez, ordenagailuan aurreratzen ziren gauzak, eta zerki inspiratzen zaitu edo, zer da, ez dakit, ematen dizuna hor, ez dakit, sormen hori pizten dizuna? Nik uste idazteko maneran ere naizela oso kazetaria, eta esaten nuke aurkeztu nuen lan hau kazetaritzatik ere asko duela, eta izan zitekeela fikziozko kronika bat, ez? Bai, egia da oso idatzi hori dela oso gizartearekiko konprometitua, ez? Eta hori bai kazetaritzaren ildotik ez, igual badijoala, ez? Bai. Eta nik pixka bat hortik idatzi izan dut batez ere, ez? Zer kezkatzen nauen, nola ikusten dudan nik ez gizartea, edo ze gauza uste dudan esan behar direla, eta gauza biek esateko manera asko daude, eta bat izan daiteke hori ez, narrazio labur bat, kasu honetan, eta orduan, bai, hori izaten da niretzat, ez, oso argi dut agian zer esan nahi dudan, zer mezu eman nahi ditudan, eta gero, pixka eta itzakia, istorio bat izan daiteke ez, baina nire kasuan gehiago hori da, bai, gauza batzuk esan nahi ditut, eta hori, erabili dut bide hori. Konta iguzu pixka bat zertan datzan egindako idatzi hori? Pixka eta labur bilduta edo ze historio mota kontatzen duen? Bai, kasu honetan, hau hasi nintzen 2018an uste dut edo idazten. Hor gara helditu zen, tiraderan ez ordenagailuan, tiradera, baina, polita geratzen da, Oso polita geratzen da, tiradera irekitzea erabaki nuen. Hori ez, agian horregatik gogoekin zerbait idazteko, eta askotan pentsatzen nuen, ez? Aurkezten aldut, baina gero beti epea llegatzen zen, eta ez neukan deus bukaturik. Eta orduan, hau hartu nuen, ja hasita zegoen, dena planifikatua nuen, apunte guztiak, nota guztiak, dena zegoen eginda, orduz geroztik, baina falta zitzaidan pixka bat idaztea. Eta kasu honetan, bai oso argi nuela, nahi nuela egin 3 istorio kontatu, elkarrekin lotura zutenak, eta nola batzuen erabakiek besteengan eragina zuten, eta hor ikusten zen bakoitzak ze ardura zuen gertatzen den guztian, eta pixka bat iruditzen zaidalako ere gizartea horrela dela, ez? Gizartean azkenean, batzuen guztion erabakiek besteengan eragina dute, batzuk ardura handia dute beste batzuk gertatzen zaizkien gauzetan, eta beste batzuk ez dute lortzen agian esan behar dutena, esatea, edo lortu nahi dutena lortzea. Eta, pixka triangulu hori, ez? Hori oso argi neukan, hori egin nahi nuen, eta orduan hortik abiatu nintzen. Eta gero banituen bi gai nagusi jorratu nahi nituenak, alde batetik
lan prekarietatearena eta batez ere banaketa enpresa erraldoi hauek, ez, bizikletan banatzen ibiltzen direnak, bueno, hori gaur egun edo zein garraiotan, baina horiek ekarri duten ereduaren kezka, 2018an hil zen Globoko langile bat Bartzelonan eta asko inpaktatu ninduen, ez, horrek, eta ez dakit, nahi nuen horren inguruan zerbait idatzi, hor ere gauza asko nahasten dira eta etorkin asko egoten dira hor lanean ere bai, eta orduan arrazakeria eta ez dakit, kezka asko, ez? Eta gero bigarren gai potoloa zen sexu erasoena, eta kasu honetan ere, zen gauza bat, esan edo salatu nahi nuena, gizon bezala, ikusi dudalako gainera, ez, zoritxarrez, nire lagun emakume asko kontatu izan dizkidate horra agertzen diren erasoen antzekoak, ez direnak inora iritsiko, ez dena salaketarik egonen, ez dela seguramente gizartearen gehiengoarentzat ez direnak larriak izanen, eta horien egileak haien lagunak dira, eta batzuk nire lagunak edo ezagunak, eta horrek sortzen zidan nolako, ez dakit. Barne gatazka edo... Bai, ez dakit, sortzen zidan, eta amorrua, eta ez dakit... Deseroso sentirazten zintuen. Bai, eta behar bat esateko, haize, hau oso normalizatua dugun hau ezin... Ez da inormala, ez? Ez, eta bueno, bi gai horiek dira, ez, batez ere lantzen direnak, nahiz eta zeharka beste 1000 gai sartzeko aprobetxatu dudan, bide nabar, ez, venga, pixka denetarik. Salsa! Bai, baina bi gai horiek ziren kasu honetan. Nagusiak. Eta, bueno, nire ustez, nik irakurri nuenean, ez, hori izan dizudana oso gizartearekin konprometitua dagoela ikusi nuen, ez, eta gustatzen zait, bueno, zara artista edo ez zara artista bezala definitzen, ez, baina artearen munduan lan egiten duten pertsonei edo galdetzea, edo inkluso esan duzuna, ez modu profesional batean edo, baina galdetzea ea, bueno, ikusle bezala ere, garrantzitsua den gizartearekiko konprometitua izatea artea, ez? Ze igual gaur egun badago zenbat gauza, ez? Direla, igual entretenimendu hutsa, ez? Edo horrela entretenimendu hutsa bezala ikusten dira. Eta ea garrantzitsua den edo beharrezkoa edo gizartearekiko konpromezu hori izatea. Nire iduritzen zait, artea azkenean da, ez, adierazteko manera bat, eta orduan bakoitzak izan dezake gauza bat adierazteko edo beste. Zilegi iduritzen zait, entretenitzeko sortzea, eta batzutan ere gustora ikusten ditu gauzak. Baina, bueno, hietan ere atzean badaude mezuak, eta dago gizartea ikusteko manera bat. Orduan, azkenean artea da bide bat, zure ikuspegi hori emateko, eta, klaro, nire kasuan, nahiago dut ikuspegi hori izatea, gaur egun dagoen gizarte eredu eta sistema pixka kolokan jarriko duena, ez? Eta pixka zalantzak plazaratuko dizkizunak, pentsaraziko zaituena, eta orduan, zentzu horretan niretzat hori interesgarriagoa da. Baina batzuetan ere, agian esateko duguna da, ez dakit, zerbait jendeak ongi pasa dezan. Eta hori ere ez dut gaizki ikusten. Baina dena den beti dago atzean zerbait. Batzuetan entretenimendu huts bezala saltzen diguten hori iduridua politikoa dela, ez? Eta politiko da hitz bat asko erabiltzen dena hain zuzen ere ezkutatzeko oso politikoak diren gauzak, ez? Baina oso hegemonikoak, ez? Igual edo oso finkatuak daudenak. Hori da, normala dena, ez? Azkenean, hau da normala, eta hori oso arriskutsua da, ze jendeak hartzen badu hori normaltzat, gainontzeko guztia. Nekez aldatuko da, ez? Gizartea, edo beti jarraituko du status quo hori berriz, ez? Bere horretan. Orduan,
konprometitua izan behar da artea, bueno, ez dakit, uste dut arteak beti duela mezu politiko bat, edo ikuspegi bat, ikuspegi politiko, sozial bat, eta bueno, hor, zilegi direla gauza guztiak, baina, bueno, ikus ditzagun ere kritikotasun horretatik, ez? Ez dela, sartzen aldi gute ziria errez. Bai. Interesgarria esaten duzuna, eta baita ere hori ez, batzutan entendimendu hutsa dela, esaten digutenean, hori, bada edo ez da, ez, esaten duzuna. Eta gero baita ere, adibidez, zure kasuan esan duzu ez, idazten duzula edo idatzi izan duzula, literatura diren gauzak, baina batzutan gozatzen zaizula, ez, azkenean kazetaria izanik eta hainbeste ordu pasatzen idazten, azkenean ez duzu gogorik edo, ez. Eta batzutan baita ere, artistek edo azkenean gertatzen zaiena, ez, edo artea sortzen duten pertsonak, ez, hain sartuta gaude, ez dakit, egunerokotasunean, ez, azkenean normalean zaila da horretaz bizializatea, orduan beste lanak ditugu, ez dakitzen bat ordu pasatzen duzu, pues eso, ordenagailuaren aurrean edo, eta gero falta da denbora, ez, sormen hori garatu ahal izateko edo, ez. Zure kasuan uste duzu, beste modu batez edo, ez dakit, estrukturatua edo egongo balitz lanaren kontzeptua, animatuko zinatekeela, gehiago idaztera edo sormen hori gehiago lantzera edo... Ez dakit, egia da, denbora baldin baduzu, denbora gehiago eskintzen aldiozu horrelako gauzei, ez? Nire kasuan ez dakit ausartuko nintzatekeen agian idaztera bai, baina gero hori publiko egitera ez dakit, ez? Bastante kostatu zait hau bidaltzea eta gero jakitea argitaratuko dela, ez? Eta, bueno, bai, azkenean beldur horiek, ez? Ez dakizu, alde batetik badago epaimahai bat, iduri duena gustatu zaiona, ez? Bigarren saria ematen badizute, baina gero ere, jende askori pentsatzen dute zaiola gustatuko, eta, bueno, ez dakit. Nire lana ere hori da, nire lanean publikoa da nire lana, eta baina, bueno, segurago ikusten dut nire burua hor, eta agian ez dita inbeste inporta, egon daitezken epaiak edo. Baina ez dakit, zure galdera da bueltatuta, hombre, argi dago, denbora gehiago beharko genukeela gure gauzetarako, bai, lana abolitu beharko litzatekela ere bai, baina ez gaude hortan, eta egia justo gure lanak ez duela erreztasun askorik ematen, ez? Gaurkotasunarekin lotutako lanetan, azkenean, zaila da, ez? Izatea denbora, eta... Baina, bueno, bai, pentsatzen dut denbora gehiago izanen banu, hor tiraderan oraindik dauden beste 11 gauza horiek, erdiek, hasita daudenak baina bukatu gabe, bukatuko nituela. Eta zergatik uste duzu, esaten duzuna, ez? Azkenean, interesgarria iruditzen zait nola epaiaren kontu hori, ez? Sormena edo literatura sortzerakoan nahiko presente duzula, ez? Baina ez ordea hori zure egunerokotasunean idazten dituzun gauza publiko guztiekin. Eta azkenean, zergatik uste duzu gertatzen zaizula hori? 10 urte dara mazki dalako ja... Ja, claro, igual, esperientziak ematen dizu segurtasun hori, ez? Bai, nigo goan dut hasi nintzenean, etxera joaten nintzen beti buruari bueltaka, hori idatzi nuen, honek hori esan zuen hola, beti zalantza pila batekin, hanka sartzeko beldurra handiarekin, orain ja, hanka sartu dut, gauza gaizki egin ditut, eta ez da ezer gertatzen, ez? Eta ordan ez da ezer gertatzen, hanka sartzen duzunean onartu, eta aurrera. Eta listo, ez? Baina gehienetan, uste dut ongi egin dudala nire lana, eta ordan horrek segurtasuna eman dit, eta gaur egun ez noa kezka horrekin etxera, ez dakit, nik esan nuke inoiz, baina ia inoiz. Beste alor horretan, idaztean ez dut esperientzia hori. Claro, lehenengo gauza publikoa hau da, ez, orduan? Hori da, bai, hau eta hori, lehen komentatu dizudan Arturo Kanpionekoa, eta esan nuke ez dudala ezer gehiagola publiko
egin, orduan, bueno, ba zailago da, ez? Agian idatzi badituzu eta publikatu badituzu zenbait gauza, eta, bueno, ba hor ja temperatura hartzen duzu, esan duzu, bueno, nahiko ongi ari naiz, edo gaizki, edo agian hau ez da nirea, eta jazta ez du jarraituko, ez? Baina, bueno, oraindik nik behintzat hori ez dut, eta horregatik gauza batek bai beldurra ematen dit, eta besteak ez hainbeste. Beraz, galdetu beharko dizugu hemendik 10 urtetara, jarraitzen baldin baduzu idazten, ez? Ea, nola sentitzen duzun asuntoa. Jarraitzekotan. Claro, de jarraitzekotan. Bai, baina, bueno, ez? Behin hasita ja. Bai. Ikusten duzu zure buruan, pixka bat gehiago idazten jarraitzen eta gauzak publikatzen, edo izan da gauza puntuala eta ja... Nik nire burua ez dut ikusten idazle bezala, eta ez dut ikusten hori ez, produkzio bat egiten. Idazten bai, gustatzen zaidalako, beti gustatu izan dut zait, eta gaztetan ere idazten nuen, eta orduan horretan denbora tarteak ditudanean idazten jarraituko dut. Eta egia da, kasu honetan, igual bigarren sari horrek, animatzen al nau beste batzuetan, ez dakit lehiaketa honetan heldoen urtean, edo beste batzuetan ere parte hartzera, segurenik aurretik ez, kanpionekoek aukera eman zidaten, eta horrek ere bultzatu nahuelako berriz idaztera ez, hartu nintzen, gustatzen zait, ez? Eta zergatik ez dute eginen, modu bat adierazteko, ez? Esateko ditudan gauza batzuk, eta segurenik erraituko dut, baina maila horretan, ez? Zaletasunetik eta tarteka igual bidaltzen nonbaitera, eta zortea baldin badago, edo... Pues aurrera. Hoeki, eta sari bat baldin badago, ekonomikoa, aurrera ere. Oso ongi, ikusiko dugu, ea jarraitzen duzun edo ez? Hemendik 10 urtetara xaloan jarraitzen baldin badut, pues igual beste elkarrizketa bat egingo dugu. Bale. Gaia ni ez nago ituta alde honetan egotera. Claro. Eta beti horretan egoten naiz. Erosoago nago. Orain izan zaitezke nire paia, esan ongi egin dudan, edo ez. Gero ematen dira zu feedbacka. Gero, kamerak ez daudenean. Baikeria, bukatzeko, beti egiten dugu aurreko gonbidatuak prestatzen duela galdera bat hurrengoarentzat, ez? Orduan, zure kasuan, hau utzi du aurrekoak, sortzaile hitzak definitzen zaitu. Ja, ez artista, ez idazle, sortzaile. Definitu. Esan nuke ez ez, nahiz eta, egunero sortzen ditudan testuak, kazetaritza testuak, eta beste lako gauzak sortzea gustatzen zaidan lagun artean, edo orduan ez nago definitzen, baina sortzea gustatzen zait. Ados. Bale, orain zure txanda baduzu hor ondoan klarioneta ezabatzekoa. Bale. Da, egin behar diot galdera bat, baina ez dakit nori. Ez dakizun orden, badakizu bai artearekin edo lotura batuela, artea kultura, baina ez dakizun orden. Baina izan daiteke edo zein motatako galdera, osea, que lasa. Hau abisatu hartzen nire eta pentsatzen den galdera. Ez, hau da, momentuko gauza, ateratzen diren momentua, no? Interesgarria da hori baita ere. Ze kazetari txarra, ez? Galderarik ez okurritzea. Hainbeste egin dituzu da hor Bilbon, ez dakizen bat horru pasa dituzu hor galderak egiten ja. Ez naiz asko guztiko, Vale, perfecto. Edo ez dakit, esan nahi dut... Ez duzu zertan egin behar. Da metagaldera bat. Vale, metagaldera. Esan behar dut? Ez duzu zertan esan behar. Ziko dut, sekreto. Mila eskerik ere etortzeagatik. Bai, batzei, gonbiteagatik. Bai, eta orain ja joan deskantzatzera, izan dugula egun luzea. Listo. Bueno, a ber, zerbait interesgarria esan dugun edo. Noski baietz. Gaurko elkarrizketak izan dira guztiak oso interesgarriak. Así que ni pozik. Mila esker.